Zenbakien deskonposaketen idatzizko algoritmoetan zatiketa nola egiten den aztertuko dugu. Ikusten duzu bezala, tradizionalki egin ditugun modu berdintsuan idazten dira, baina hemen berriz ere zenbaki osoak hartzen dira kontutan eta ez da ulertzen 2 edo 4 edo 24 zatitzen dugula 5ekin, hola hasiko ginakegu. Ez, hemen ulertzen duguna da 240 gauza banatu behar ditugula 5 lagunen artean. Eta orduan, aur bat gu seguramente hasiko ginateke metodo hau edo zatiketa egiteko modu hau dominatzen dugun helduok edo dominatuko dugun helduok hasiko ginateke seguramente bakoitzari 20 banatuz. Badakigulako 20 bider 5 100 dala, edo agian 40 banatuz hasituko ginateke. Baina hasi gaitezen 20 banatuz. 20 hauek banatu ezkero, konsideratuko genuke ja 100 banatuta dauzkagula, eta konsideratuko genuke banatzeko dauzkagula 140. Beste 20 banatuko genituzke, ikusten duzuen bezala, ari gara kopuru osoak banatzen, ez gara emaitza zifras eraikitzen ari. Beraz, beste 20 banatuko genituzke, 100 banatuta eukiko genituzke berriz, eta geratuko lirateke 40 banatzeko. Eta 40 hauek banatzeko, 5en artean, 8 banatuko genituzke. 8 bider 5, 40 denez, ja, 40 banatuta eukiko genituzke, eta hemen zatiketa bukatuta egongo litzateke. Zein da zatiketa honen emaitza? Hemen ateratzen den zenbaki hauen batuketa, 48. Zatiketa goiteko modu honek ez du deskonektatzen kopuruetatik. Hau da, 240 goxoki banatzen ari bagara, hauek dira 20 goxoki, beste 20 goxoki eta beste 8 goxoki. Esan dizudan bezala, baten emat hasiko liteke agian 40 banatu zuzenean eta zatiketa asko azkarrago bukatuko luke. Edo baten batek 10 joateko beharra eukiko luke. 10 banatu eta 50 banatu ondoren badagozkion kenketak egin. Modu honetan, malgua da, bakoitzaren kalkulo mentalaren edo buruzko kalkuluaren trebesiaren araberakoa da, eta ulergarria da ibilbide guztian egiten ari garena. Zatiketa handiagoentzako ere balio du. Hemen eztabaida da ea horrelako zatiketa bat papilean egitekoa dan, idatziz egitekoa dan. Nik enuke honela egingo, nik hau kalkuladorarekin egingo nuke. Are gehiago, momentu baten aurrak eta ikasleak jarriko nituzke erabakitzeko testu inguruan, hau da, erabaki zein egingo duzun buruz, zein papelean eta zein kalkulagailuz. Baina egin daiteke kalkulagailuz. Hemen 12 lagunen artean banatu behar ditugu 362 hauek. Orduan, bakoitzari 10 banatuko dizkiogu, badakidalako 10 bider 12 120 dela, eta biderketa erosoa egiten zaidalako, eta orduan 120 banatuta gero, geratuko litzaizkidake 200 eta 252 banatzeko. Beste 10 banatuko nituzke, bakoitzan dako 120 banatuz, eta berriz ere 122 eukiko nituzke banatzeko. Beste 10 banatzeko aina badaukat, beraz, 120 banatuta, geratuko litzaizkidake 2 banatzeke, eta badakigu honei ondarra deitzen diogula. Ordan hemen emaitza izango litzateke bakoitzari 30 banatzen dizkiogula, kasunetan ondar gisa 2 alegeratuz. Hemen berriz ere esango dugu oso importantea dela papelezko edo idatzizko algoritmoa praktikatu behar dira, hori horrela da. Baina izan dadila praktika bat aberaztuko duena, bai zenbakien inguruko ezagutza, izan dadila praktika bat aberaztuko duena buruzko kalkulua, eta batez ere izan dadila praktika bat irekia eta ulergarria eta trazablea bere ibilbide guztian. Guk uste dugu zenbakizko deskonposaketan oinarritzen diren algoritmoek hori guztia bermatzen dutela, eta horregaitik proposatzen dituzuagu ikerketa hau egin eta gero, ikerketa estadistiko txiki hau egin eta gero, zuen zentruetan animatu zaitxestela zuen ikasleek 4 eragiketak egiteko modu hau erabiltzen. Euskal Herri osoan eta LH guztian.